Bueno, nire kontratuan, kaixo txoriene, zemu zaudete esatea jartzen duelako, baina Patri, aje pixka batekin dator. Atzoko jai eguna... Galdutan hauen zure hasierakin. Kalte egin nau, benetan, a ber, ostirala da bai, baina ni nago osteguneko ajearekin. Atzoko jai eguna benetan gozatu genuen, eta esan dakoa, San Fausto dauzkago, kuadriakoak atera ginen, bueltatxo bat zen esan nien, bihar lanera joan behar du. Arriskutxua. Eta gaur, ajiekin etorri zara, da horregatxik ekarri oso zeuzeko xua holan, ajia esatzeko? Bueno, ez dakit. Zerbait goxua, espero goxua izatia, saldu behintzat saltzen dute munduko limoi bizkotxo gozoena moduan. Atzo osteguna zan, da ostegunetan bakizue egiten ditugula errezeta biralak, atzokoa gaur ostiralera pasatu dugu. Eta ekarri zuet, ice lemon cake o bizkotxoa, o... Ice lemon bizkotxoa. Bai. Aizea ditzete, aiz da... Aiza izotza, baina berez gainean daukolako glaseatu bat, holan txuriska geratzen dana, eta emoten dau izostuta dagoela horregatxik, izena horregatxik. Baina berez labien itxen da, ez? Bo, zu jakingo, zuzuk indizu. Bai, nik egin dizuet, egingo dizuet, egin dut, eta nik, badakizue, horako rezeta batzuk atatzen ditu danean, gustatzen zaitor pixka punta ateratzea, eta honi ere aurkitu diot, ez? Ez dakizu dana agertzen daulan perfektoa, eta gero, gauzak, ez dira ondo ataratzen da. Nik frogak inditut, eta atara dizkiota katz pare bat, baina nik kontatuko dizuet, guk atara dugun horrian nola saltzen duten egin behar dela errezeta. Lehenbizi, 3 limoiren azala birrindu eta azukrearekin egun batetik bestera gordeko dugu. Gero, azukre hori hartu eta gurinarekin irabiatuko dugu. Jarraian, arrautzak banaka botatzen joango gara eta adaskarekin arrotzen hasiko gara. Behin arrotuta, esne gaina, esne kondentsatua eta limoi erdiren sukua gehituko dugu. Arrotzen jarraitu, horri irina eta legamia baetuta botako dizkiogu, ondo hasi eta labera sartuko dugu 180 gradutara 35 minutuz. Bien bitartean almibaro bat ingo dugu, azukrearekin eta limoi sukuarekin, bizkotxo atera, zulo batzuk egin, horrekin bustiko du, eta glaseatu izango da, holako azukrea dutza eta limoi sukua baita ere. Orduan hau da pixkat, nola, olioaren errezeta ogitartekoarena. Ronzerona. Ronzerona, antzekoa, munduko limoi tartako zoen ez dakit, limoi zaporea ziur baietz, ze limoia atal guztietan sartuko dizkiogu, eta, xamurra da hori, baina, epaituko dugu, gero, goxuena izango dan, edo ez nik egisa esan, betidanik olan limoi bizkotxua indot, hau jogurrana. Limoi jogurra, da gero, hainbat, jogur pote horre olixuakin, irinekin, arrautzakin eta azukriakin. Bai. Eta... Betiko klasikoa. Bai, betiko klasikoa da niri hori desente gustatzen jat. Bai, eta limoi batekin hor, limoi baten azalakin, limoi zapore izaten du bizkotxo horrek. Boten dutza. Guk 3 erabiliko ditugu. Hemen, hauek gure aman etxekoa dira, ondo garbitxu behar dira amanak, ze kanpotik daukate horri gutxi du, baina horako olako lur edo hautz beltz bat bezala itxatzita. Hemen limoiak birrintzen dituzunean garrantzitsua da aldan eta atal zurien gutxien hartzea, ez? Orduan horre goten dia batzutan limoi batzuk gure amanean mitzat diela hori azal lodikoak eta hoiek ona dira honetarako, baina zuku gutxi daukate haiek. Eta holako prestaketa baterako bikainak izango. Horrek gozo gintzarako, eta ukitzen badau zuri asko da mikastasun puntu bai haundixe daukalako. Orduan, hau izan ospetsu errezeta hau, ze frankitzea estatu batuar honetan kafia zerbitzatzen dagoen Starbucks honetan, izan famatu. Beraiena da errezeta? Beraiena da, bai. Eta gero, bateon batekin dau kopixa hori errezetia, interneten jarri, eta horrezkero egin da, birala, ezaguna, edo jendiak asko praktikatzen dagoena etxean. Eta, berez, kritikak zuk bakit, gero kritikaren bat daukatzula, errezetian inguruan. Baina, jendiak esaten dau, kalori asko daukala, azukre pila daukala, zeskenea dauka esne kondentsatua, azukria, baina, da, atal txikitxotan jateko morukua. Nik hemen dauzka datuak. 126 gramoko zati batek, hau da, ataltxo batek, dauzka, 450 kaloria, 40 gramo azukre, eta 20 gramo koipe. Koipiana, tira, baina bauka azukre eta bauka kaloriek, ze, potentia izango da, baina beti esaten dut egun bezala, hau ez da egunerokotasun baten dako, hau da, zeo ospatzeko, lan zatitxo txikitxo bat hartzeko kafiakin, da, Neurri azkenean, neurria, noixean behin jateko. Dena bezala. Asko janda,
ero gutxi ganda. Honi, estatu batu arrai eta guztetan jakie, Horako gozuak loditxak eta, ez? Brownia, carrot cake bai holan kristoneko kremakin da guztetako Nien aizago inoiz, baina nik lagunak dauzkatan. Oin bat andoni, justo Nueva Yorken izan zen 5 egunero lagun batzoi bizitatzen da zuen, harritu ziola, zema jende lodi kaletik. Bai, ikusten dara. Oso, baina hori, lodia, esaten dela oso hundiak. Eta berez, hundiak eta horrekin edatu zala bera. Betu, jarraitzen dut beti, gustatzen bat pila bat neska bat, eta bera Nueva Yorken bizi da. Bai. Eta da txef pribatua. Etxetarata jotenak. Dauzka bai bezero batzuk, eta horra itxen dutza baskarixak eta beti jartzen dagoelako bidixuak, egun bat nirekin, eta jakiten duzu zeitzen dagoen egunian ziar. Eta horrek beti gozaltzen dau, kafi hartu baino lehen, da esebe hartu baino lehen, beti kola freskagarria. Eta hori da, egunero, azten dire betiko kola freskagarriakin, da pentsatzen dela, ostras, azkenean, horko oitxuria dau, freskagarri asko edatera, janari askar asko jatera, hori. Eta zu, Patri, ez tozu uste, tipa hori ez da gongo patrozinatuta kola freskagarri bategatik? Ze bestela hori, jendeak hori egiten du? Bestakik jendeak hori itzen dagoen edo neska horren berezitasuna dan edo ez, baina, hor dau, anekdota bezala. Aztakeri bat iruditzen, hombre, gero igual, agian, hori, ikusten duzu, eta kola freskagarri marka batek, hilero 5.000 euro ematen dizkio. Orduan, horrela izan da, nik argazkia bai ingo nuke, baina argazki berdina kola freskagarriena erabiliko nuke eguneroako, baina ez dakit. Limoi azala, azukrea, eta hemen, esan dakoa, landu ingo dugu, utziko du hemen pixkat, eta gero, esatu izuetoen bitartean almibarra eta jarriko du martxan, eta ikusiko zuen nola, hemen, azkenean, azukera badauka gatzak bezala, ez? Ura ataratzea, ero bere esentzia ataratzea produktuei, ez? Ikusiko zu hemen, horako koipeantzeko likidiotxo bat hasiko dela ateratzen, eta limoi azal honi atarako dio bere sustantzi guztia. Eta guk hau erabiliko du gero, gurinarekin bat. Hemen utziko du, eta gero, bien bitartean, almibar bat jarriko dute jen. Almibarra izango dela azkenean. Azukrea hemen dauzkat 150 gramo, eta 2 limoiren zukua. Irekin eta bakarrik irekita, ez digo, ez patxarri botako, ez ezer. Nahi izan ezkero, gongo da, limoi patxarra existituko da ez. Un limontxelo, hau italiarrak daukienak igual. Seguro. Olako bota aldiogu, nahi izan ezkero, moskortzeko, baina, bueno. Olako likoren bat. Oso ondo. Nik, estatu batuetatik, nik gustatzen gat, naiz eta zu han inoiz ez egon, aukiko zuelan euren gozoen bat buruan. Ala asko gustatzen gatzuna. Joan zen urtean, EITB nahieran aukiko zue, blondia egin zenun. Bai. Dala brownia, baina zurixa. Zurixa. Eta hori oso goxua. Baina ez daukatu lan, baina ez daite dortzen bat ere. Red velveta gustatzen. Bai, red velveta bai. Hori egin zuen, jaionek egin zuen txorienen, eta ez da beste norbitek Horacio gero ez da egite zuen ero. Nekin binauen laiztar? Bai. Horako, bizkotxo forma emongotza da. Dolan desberdin joan gau. Ointxe, zitriku eta ez da sabizela, bakizu lan krisi bat egon dala... Ja, baina, ze? Hore, ni presioiek iruditzez ezkit, ez dakit horren bestelako dan, Osa, esageratu iruditzez. Oliba olio baino garestixoa. Askoz. Askoz bai garestixoa, lima da limoien gati da. Azkenean, hemen txorien inginun berba El Niño, fenomeno meteorologikoai buruz. Eta, naiz eta fenomeno honek daukan jatorrixa uretan, azkenean lurran bebai kalte itxen dau, eta eragin dau limoi olako gaixotasun bat, ditzen da dragoi horia, eta horrek kalte itxeotze, azkenean horren ekoizpena, orduan, ez Perun eta Kolombian eta pila bat eragin da. Zer horrek, esportau, ezin dira esportau, ze azkenean, txarto dauz, eta barruan bai kontsumitzen den limoi da, indotze eragina, presixuan, limai ez izan da, limoiai asko, baina, limaia izan da, zehose, esageratua. Zenbat, pentsatan dozu, ez dakit irakurri dozu notizia edo ez? Irakurri, baina horretik harritutan, iruditzen zen, astakeri bat. Jolazten mirauen, zenbat pentsatzen dozuen. Etxien pentsau minututxo bat, zenbat pentsatzen dozuek, ostauko dala, limoian, limoi baten eta lima baten, kilogramua, hango herrialdetan, gaur egun. Baina, han? Bai. 60 sola esaten botzut, igual, ez tozu oso ondo irudikatzen, baina 40 euro esaten botzut. Kiloa?
kilo bat. Bastakeri bat, irutza. Ni hemen ikusten dut, banoan limak erosten ero, eta ikusten dut 40 eurotan daudela, esaten dut, parkatu. Moldatuko dut errezeta, larainarekin. Bai, beste zerbaitekin ningu du, baina... Gainera, onidogan ez da gehiago garestitu bideela. Oniokoak gehiago? Bai, eta holan garestixena, da limana, heldu die 650 soletara. Hau da, lehen 60 soletan esan dutzut. Eta hori euro dolarretan zen bada, euroetan? 164. Hau da, hobeto, bueno, gaur daiki, ez dugu hartuko lako freska ez, kabiarra jango dugu, merkea bat. Hori da. Eta orduan horrek itxen dau, fruitak, horrek dragoi hori gaixotasun horrek, itxeitxu frutak kanpotik deformatu, baina barrutik be ez dauz bape honak. Orduan, bueno, hori. Irekin dugu gure almibarrak, notizia benetan, beldurtzekoa, Eta gero hemen, betiko era tradizionala zerbait ez itzasteko bizkotxo bat, gaur egun erabiltzen ditugu, normalean hemen txorien erabiltzen ditugu molde hau silikon askoak. Horrelako betiko bat erabiltzen duzue, tipoak erabiltzen du labeko papera, baina hori labeko papera, garestia da, hobeto da, gurina ematen diozue, gero irina bota, eta irina hau, gero, danean, ireki. Limoizukua basan, hobeto papera. Eman gineatu, errezeta hau, egin bagendunan, nik ere hemen, erabilitu bat 2, 4, 5 ero beharko ditut errezeta bitu, 5-6 limoi behar dira. Eurotan atarako jatzen, Bai, azkenean, garesti do, eta kontuan auki, hango herrialdetako gastronomiak limoiak daukala presentzia pila, azkenean, zebitxetan, eta holako errezetetan pila bat erabiltzen da, orduan, ez dakit horrek errezetak aukiko itxuzte, gordeta, ez dakit gabonetarako, edo... Egun bere, oso berezietarako. Baina, naiz eta garestixak izan, dau urritasun pila bat, horregatxikin dau presixuak gora, eta aukie, debekatuta, 2 kiloko saku bat baino gehiago ezin dozula erosi familia bakoitzak supermerkatuan. Orduan, prezio horreitan, holan ez, jartzia bebaiban muga bat. Lima 2 kilo, ia 300 euro. Joe, 300 baino gehiago, imaginau. Bueno, hemen, ikusten duzu ia pixka nola, brillo pixka tateatzen nahi da, hori hasi da bere suku batatzen, hau ingo duguna da oin, hartu, eta gorde. Segatik, nik ekarri dualako etxetik, eta nahi dualako hau gozua geratzea. Bere hortan egin ezkero, bikain dago, oin hartuta gurina, urrengo pausuak ingo dituguna, gurina bota, eta hori, baina, ja etxean egin dugun, esaten da moduan, etxean egin dugunez. Hau da holan atarautzasun akatzen bat? Hau da atarautzasun? Ez, denborakin. Akatzak atarizkio labeko denborakin da hori. Hor, berez esaten dugu, eta nik laburpenean esan dizut, 35 minutu, nik uste gutxienez 45 minutu behar dituela. Hor labean behar dituela honek, eiteko bizkotxo honek. Baina, egia da hor ere, pixka da paellaren errezeta bezala. Ez da berdina dauen lurrunketa paellera zabal batean, istu batean. Ez da berdina bizkotxoa hoitea guk egingo dugu molde istu honetan, ero molde zabal batean. Molde zabal batean, nik uste dut, 35-40 minutuan nahikoa izango da. Hemen nahiko altura hartzen du, orduan hone beharko luke 45 minutu ero. Baina ingo izuet, berak egiten duen moduan, igual barrukua hori gordinik geratzen da, baina egisa da, estatu batuetan eta, azkenean errezeta honek handauka jatorrixa, eta gustatzen jakela gauzak itxia, tamaino haundixan, orduan igual aukiko dago labeko erretillu honek, isa labeko erretillua osua, hori ez? Igual hori ingo dagoelako? Baina da, berdina, nik, benetan, hor bideoan ikusten duena, molde berdina, gaina, olako batzutan esan egiten dizute, errezeta hoiteko, behar duzu, diametro 15 sentimetrotako molde bat erabili, ero hogeikoa, ero dena dako, ez? Ba, nik, karri dut, molde berdina, eta horrein dut, eta denborak ez dira berdinak, bestela, zaporea eta hori egia da, hori ikusiko duzu, ikusi ez, etxean inbarko duzu, baina azte bukaerako badukazue plana. Eta hemen oin indoana da hori gurina, pomada eran egondara, hemen kanpoan atara dugulako izango izetorri garenean. Eta oin, hau, tak, berreskuratuko dudana, eta hemen adaskekin, arrautzak banan-banan, botatzen jungo gara, eta arrotzen hasiko gara. Orduan, adi aritz, zoin eskandalu dator, eta preferentzia patria dauka. Osondo. Nik pentsatu zitrikuekin eta limoiekin berbaitzen gabize da, aldogula
Izaro, abeslarixa aipatu, ez? Gure Izarok. Eta, bueno, berak pandemia garaian atara zauen Limones en invierno, izeneko diska bat, eta joen zen urtean bebai, Limones de oro. Beraz, bueno, limoiekin daukan obsesioan eska hone, nondik etorriko da, ez? Galdetu biko jako, ez dakit elkarrizketaren baten edo galdetu dotzien, dagoeneko, baina, bueno, egisa da, metafora politxa dela, zeberak pandemia garaian atara zauen diska, eta orduan, limoiak neguan ataratzean metaforia, da, hori, iluntasunean be argi pixka bat egon leikela, ez? Orduan, ez dakit zer ikusirik aukiko dagoen horrekin, zazkenean limoiak, martxo eta, bueno, ustaia bitartien edo azten die, da orduan, bueno, neguan aukitzen baitxuzu, seinale politxa da, ez? Bai, ze. Nien aizain sakona. Zerbait, arrazera, eta zeure elkarrizketa batean baino gehiagotan galdetu behar izan diotela hor. Bai. Eta egongo dala hor, baina esan ez da izatean. Beitu. Birtan egon da txorienen, Izaro, bakizu? Bai. Bai, birtan, eskagatorra. Baina, limoiekin baino lehenago? Lehenago, limoia baino lehenago. Nik uste dut famatu intzala txorienen egon eta gero, txorienen etorri zan, orduan ja hasi zanean, bueno, pixkat berata zentzuten hasi zan, eta txoriene izan zan puntua, ja hemendik... Ez zenuten, igual limoi bizkotxo bat intzen duten da hortik etorrekako berai... Ez, guztien genuen, errezeta italiar bat. Nola da, atxikoria landarea, atxikoria egozien genuen, osorik egozien genuen, eta gero horri bota genion, oliba beltzak, antxoak, eta olia eta baratxuri holan erreta bota genion gainetik, eta esan oso goxua zegoen, Ordundik ez du da lehen errezeta hori, eta momentuen esan nuen, hau, erra da, beste behin imardot. Hori ingen du, gogoratzen. Hauka, bueno, Izarok, abesti pila bat, dauka Amaralekin, dauka hori Mikel Urdangarinekin, dauka Gatibukin bebai. Zuk, holan, Izaro, entzuten duzu, gustatzen gatzu, abestiren badaukatzu, holan, gustatzen gatzuna geixen. Entzuten dut, Maialenekin bi kotxean noanean. Maialen bikoteari asko gustatzen zaio, eta kotxean bere, fedeak, orainik fedea dauzkago kotxean. Nik viniloa daukat, Izarona. Durangoko azokan erosina onjala, aspaldi. Tokadiskoza bauko zordoa? Bai, tokadiskoza daukat, eta vinilua bai. Guk fedean, eta egia zaun bai. Nik etxean nik ez, baina kotxean beti entzuten dugu, eta ondo, gustatzen zait. Oso ondo. Bueno, hemen, ikusten duzuen nola, volumena, arrautzena, handitzen ari dan, eta gero hemen, bueno, Patrik esaten duena, hemen berez azukerrea 150 gramo geneuzkan, orain esne kondentsatua 125. Hala ere sarritu, normalean horrelako bizkotxo batean, azukrea izaten dalako 200-etik gora, lau arrautzatako bizkotxo batean, azukrea desente egoten da. Orduan, bueno, bi eratara, honek gaina krema puntu bat emango dio, eta hala ere esne gaina gehitzen dio. Nik hemen esne kondentsatua botatzen diogunez, esne gaina nioke botako. Baina, bueno, esan dagoa, guk errezeta, berak egin bezala ingo du. Nik, behitu, sasoi hasieran, egin hauen bizkotxo bat bai esne kondentsatuak. Eta horrek azukrerik ez zaukan, hau da, zan, azukre guztixa esne kondentsatuak emoten zotzen. Eta eraman hauen hemen probago gauen, oso goxua, da gero eraman hauen makillajera. Da, bueno, nire lankidi emoteko. Eta urrengo egunean esan zuten, oia, atzoko bizkotxorek ez zaukan azukre askorik, ez? Ez zauen oso gozua, bezanik, ez zauela oso gozua, botatzagun horako poterri kondentsatuana azukre hautsa gainetik, baina igual, ez dakit, azkenean ematen dutzen abe bai da, ezetasuna, eta igual horrekin lotuta jendiak erlazionatzen dago, ez dauela hain, ez daukala hainbeste azukre edo, ez dakit. Kontua da, gozogintzen egia da, garai batetako ni baduzka liburuak, gorrotxateginak, hemengo Tolosako gorrotxategi gozogila hundiarenak, eta badukat bere antzinako liburu, aspaldiko liburu bat, ez da izan bat urte, 80. hamarkadako ere uste dela liburu hori, eta hor, egia da, azukrean kantidadia gaur egungo bizkotxoekin da konparatuta altuagoa dira, eta hor, gozogileak eta, bueno, Horaziok esaten zigun, hor lan bat egin dute, eta okinek ogiari gatz gutxiago botatzen dioten moduan, gozogilek ere azukre gutxiago botatzen ari dira gaur egun, gozogintzan gutxiago erabiltzen da. Hala ere, oraindik azukrea. Eta behar dela, Patri, esan duen alen, neurrian. Hori da, neurrian. Bueno, limoi erdiren zukua botako diogu honi,
laban bat, eta hau, oin, moixo, jarrituko irabiatzen, da gero ja ingo dituguna da, baetu, irina eta altzatzailea, ero legami hautza, eta hoiek gehituko izkigu poliki-poliki. Osondo. Limoi erdi. Hola, gozau bintzan gabien ez eta ez dakit entzun duzun Alex Cristobal izena? Eneukan, oin badakin ordan, baina ez, lehen hau, eneukan, Patre, zuri behin zintuan kontrolauta eta da adinagatik, oso gaztea zaten, etzako. Bai, mutil, hori izango da. Ni baino 20 urte gazteagoa da. Bai, Alex Cristobal ni baino gazteago bai bada, 30 urte bete ditu, da euskal sukaldari bat, Gasteizekoa, eta, kristeko izen hartu dago azken aldixan, zehoin Dubaien zabaldu dago, bere, croissant denda. Hau da, kruasan dendak, kruasanak eta saltze ditu, gero nik egin bitxut kruasantxo txikitxo batzuk, ez die hainonak izango, baina, eta... Ez topentzetan. Eta, mutilonen karreria edo, azizan, Bartzelonako gozogile eskolan, eta 23 urtekin atarazanian handik, kuenzan Holandara, eta anaz izan olako enpresa baten lan itxen. Eta, handik gero ibili da bebai Kanariar Uhartetan, Tailandian, ontsa Dubaien dago. Nik, Patri, lagun badaukat, sukaldaria, olako tuki baten Arabia Saudien ero dagoena. Bera etxetik, garajean, kotxean sartzen, etxetik aire egokituarekin, garajean sartzen da kotxean, aire egokitua, handik hotelera lan iten duen hotelera aire egokituarekin, eta han ere aire egokitua. Kalea ez duela zapaltzen. Udan, hola matez, urte guztian zer, bero. Baina udan 50 gradu ia. Beste bizitza bada, azkenean Bai. Bakoitzak beria dauka, eta honek, Alex Cristobalek, Dubaien zabaldu zen joan zan urtean, hau, bere kruasan den da, eta dagoeneko urte bat, daroi han lanian, eta irabazi dau Dubaieko, sari bat oran, gozo den da, oberenan sarixa. Beraz, nik pentsatu horrek aukiko da Dubaien ondiokan urtetxo batzuk, eta, han gustora biziko da, bestela etzan biziko. Ne lagunak esaten du pitu. Bestela Gasteizera bueltako zan. Baina, antzapa dauka asmoa etortzeko, nik horri irakurri dena, Donostia etortzeko asmoa daukala, eta egia da. Gustako jakola. Bai, eta han urte batzuetan, esaten da moduan lehen garai batean Euskaldunak hartzain moduan Ameriketara da juten ziren, ero festa punta baren jolastera, pultsatxo bat, eta ero etorri, eta, gero bere neuzioa, ero denalako montatu, ero Euskalo, agian maitasunan aurkitzen du, eta... Bateraki, Alex Cristobal kontau, kontako eskozu. Zelan zabitzen handik. Nahi badozu. Hemen irina eta legami hautza sartu, eta hauek, hemen, baetu, eta ero poliki, nazte jungora. Labea 175, 180 gradutan daukagu. Aizearekin, hori da, goitik eta beti beroa. Aizearekin badaukazue, 20 gradu gutxia. 175, 160 gradu. Bale? Besta huir, temperatura holan handia, besta. Ez, honek, lodia denez, bajuan hobeto. Eta hain, poliki. Ni hau beti, eta gozogilei eta esan diet, ez da hobeto Alaskakin naztea, hobeto nazten da, eta ez horra izea... Nire duda dauzkat, gozogile bati ikusi baita gero poliki, Alaskekin, baina poliki nazten, eta beraiek, batzuk esate dute hobeto nazten dela horrela, beste batzuk betiko era tradizionalean inbar dela. Hori bakizu, bakoitza badauka bere puntua, eta norek arrazoia. Ondo ataretu magatzu, bazuk. Ez? Bai, ero norberan guztua, ez? Azkenean, ez dakit, hor, zuen nola egiten duzu etxean. Txorien abildua ITV.eus, idatzi mesez. Zaki, sukaldaritzan bai teknika pila badauz, eta nik betidanik mantentzen dut. Behitxuenetako, nire sukaldaririk onena, nire etxeko, nire bi amamak amamatere, eta amama Juanita beti izan dira oso sukaldari bikainak. Eta igual, teknikoki, ez die perfektuak, hau da, ez dakie tipula igual holan txiki eta askar mosten, da holan mosten daue eskuakin, da hori bai, igual itxen daue, gauza asko, sukaldari profesional batek ikusitxa, esango zagoela, baina hau, igual txapuza bat da, baina gero, eske, gauzak ondo ataraten dieta, gauzak ona da, orduan, teknika bai puntu bat eraino da, ez? Eta maitasuna. Gogua, zer egiten dozunan gogua jartzea hori oso. Esperientzia, azkenean bitxu. Nire amamak ez dauki olako, holan ez, errezetategi bat, ez dakit, 150 errezetakin itxen daue,
eguneroko 20 gauza horrek. Baina 20 gauza horrek daroi eitzen, zenbat urte? Ba, igual, eskondu zienetik 20 urtekin, ba, ontsakuiko daue 80 piku batek, da 80 piku bestiak, beraz, imaginau. 60 urtetan, itxen bozu erresta berdina, ba, azkenean, ba, perfekzioa be. Bai, gertu. Eta hori da, eta gero hor da, esaten da, eskatzen dizun irina. Bota iso, eskatzen dizuna. Horre di amaban neurrixak ez da. Deitzotzazu da, jo, zelan ingota hau da. Bueno, bai, ba, bota irina eskatzen dotzuna da. Bai, ero, bi koiarakada o eskukada bat, eta karo, zu etxera juteza, irekitzen duzu zure koiaran armaia, eta dauzkazu bi tamainetako koiara. Eta baina, bueno, ba, gauzak ez dira izan behar hain zehatzak, ez? Egia da gu, ikasi genduen, eta nahi genduen, hostelitzek ez genuen, neurriak zehatzain nahi genuen, zer uste genuen, ba, koiara bat, segun tamainua, ba, 3-4 gramo gora bera aldatu iten zala, eta egia da, ba, segun zertan, pixkat agien nabaritu aldala, baina orokorrean ez dala nabaritzen. Eta bizitza asko simpleagoa dala, eta disfrutatzen bar dala. Egisa da, baitu, erresta bat itxen bosta, bakarrik behin inbiar badozu, ba, egisa da, bueno, igual neurrixak, bat ez beko zogintzen, ez? Baina egisa da, neurrixak nahi dituzula jakin zehatz, erresta hori ondo ataratzeko, baina azkenean izaten badia hori, imaginau, aragibola batzuk edo dilista batzuk, ez? Horan amaman errezeta tradizional batzuk, ba hori, joango zara, da puntua hartzen da, azkenean intuizioa da hola bai lantzen. Zegoen lehenian, ataratzen gatzu oso likido, da ez da zu jo, behitu bigarrenean, ur gutxi hau gendukotza da. Da horan, joango zara, benetan ikasten. Bai. Hemen, holako golpeatzu, emango izkigu, berdintzeko, eta hau labera doa. Zandakoa labean, 170 gradutara, ba gutxi gora bera, bueno, 35 minutu. 35 minutu ematen badizkiozue, honi, atarako dana, hau da. Ekarri usuin jertze, karo, hotza gonbida gero gainetik laseatu eta jarteko, beraz? Barrua, ez da era bat egiten, eta blup, bera etortzen da. Ikusten duzu? Hori, esne kondentsatuagatik, ez dakit izango da, ez, baitu, oindala gutxi egin gauen, nik inaben, txokolate eta ardo beltz bizkotxua, eta talasan goikoa zen, perfektua. Eta gero, esne kondentsatuan errezetia inauenean, esne kondentsatu bizkotxuana, bebai atarasan zuluaken. Bada denbora. Hori da barrua gordini dauelako geratzen dalako. Piskat gordini, ez da ondo egin da. Hori, emango bainoke denbora gehiago. Ezetasuna daukalako, bai. Bai, hori da, utzi barzaio denbora gehiago eta temperatura baxuagoan. Orduan nik ingo nuke, haize gabe, hau, 160 gradutan, 55 minutu, eta gero prozedura beste dana berdina izango da. Hartuko dugulako egurrezko broxeta bat, ero bi, eta horrela askarra egiten du, eta zulatzen joango da. Zulatu zertarako? Ba, almibarra ondo zurgatzea nahi dugulako. Bikin zeiten da askarrago. Hemen, ba, kalakan erolako bat eman aldu. Hemen, bitu, egin aldu ze efektu espezial hartu, eta venga, niola nao, eta zuek hor torronto. Ba, hemen, hau, ondo zulatuta dugunean, hartuko gure almibarra, limoia almibarra. Pentsetan esan bizeinula, ze, karo, brotxetaketan nik erabiltze ditut, jakiteko bizkotxua ina dauen edoz. Ataratzen bagatzu lan sekina, ez dago ina. Eta lehora ataratzen bada, ina dago. Zurgatzeko, eta beldur gabe, Eta egia da, nik, normalean, bizkotxoi puntu hartuta die dala uste nuen, baina egia da, ikutzen ditu nik, bakizu, labea bizkotxo bat iten duzunean aldala ez da ireki behar, ja ia ina dagoenean orduan, eta ikutzeko, eta ikututa hor, ba, jakiten da, ea bera jungo da, nero ez. Eta ikutu nuen, da gogorra zegoen, ba, hau ina dago. Ba, ero ni eskua galtzen nabil. Ni pentseta dago dala, benetan, esne kondentsatuan ezetasunagatik. Zu ez uste duzu. Bai. Onartzen ditugu hemen, eskaerak, ezaerak, zuen nahi duzuena. Kontua da, honek nahi eta nahi ez, botatzen nahi nahi hemen almibarra eta limoia sudurra datorkin lehen. Azala, hemen be badaukagu, honek ere limoia. Eta oraindik gehiago daukagu, glasatuen behar du. Hemen tipoak, egia da hemen hartzen dio, eta ero koko birrindua. Ni koko birrindua jarri dut, zebera koko birrindua jartzen dio aldamenean. Ez dio zentzu gehiei aurkitzen. Gainetik bota, ez da, ni glasatu egingo diot, eta ero glasatuaren... Ni nahi xaut bakarri limoiaken, Bai, ez. Ez dio, ez dauga zentzurik kokoak, ez? Era mamak itxen zauen olako limoi krema bat. Bai. Eta esan, jogurra limoiana. Bai. Eta esne kondentsatua. Da bixak nazi? Betxo. Limoi krema 2 minutu da. Limoiak hemen dauzkat bi, hori gorden gut, hauek erabilituanak esala botateko. Eta ingo duana da, ba hauek zukua aterako dieta hauek,
Eta jugo naiz pixkanaka botatzen, azkenen glaseatu bat behar dugalako bexamel lodio bat, ez pixka finxaua, gainetik olako geruza bat itxeko, eta, bueno, hemen ere, azukrea, barra. Eta limoia? Esan du, gaur, bizkotxo honek, limoi zapore eukingo pixka. Limoia behar du, Behar du, gaia, oraindik behar du. Ez dauka oraindik. Ez dauka nekua. Guk limoiak initen ari garen moduan, laranjarekin ere berdina indezakegu, ero hartu. Eta orduan nola ditxuko zan? Lemon, ice lemon biharrian zela ditxuko zan? Ice, orange... Bizkotxoa. Bizkotxoa nola da, inglesez? O pai esango zan, o tarta? Ez, pai da tarta. Izaten da, normalian han bread esaten dutzi, hau da, guk ogia, guretzako ogia, adibidez da, ogia hori, ez? Oskola gogorra, gasixa da, guk ezagutzen dugun ogixa. Eta bread, ogia, da nahi deitzen dutzi. Hau da, bai, ogixai eta bizkotxuei. Horregatik, ikusi nuen... Hau da, banana bread adibidez, esaten da, banana bizkotxoa. Bai, baina oin badago, esan da, ogia, laino ogia, ero, badaute atara dute, ez dute... Ez dut ikusi. Bai, da, egiten dute, zuringoekin merenge bat, merenge horri gero botatzen diote, hartu almidoia eta azukre koiaraka bat, eta ero egiten dituzte opilak, eta ero opila hauek sartzen dituzte labean, eta egiten da, bazkenean merenge bat kozinatu, eta egia da, ogia deitzen diote, baina da, merenge bat kozinatu da, eta ero jaten dute, urdai espiko begozi ero jarri barru gainean. Ezek guarra hori. Eta ogia, bai, eske, nik ez dudan ulertzen, nola ditzen dioten horri ogia. Ez dakit, azkenean ogixa eta bizkotxu deitzen jakelako, bai, osea. Azkenean da, arrautza zuringoa eta hartu almidoia da, eta gatz pixka bat, eta azukre pixka, nik uste eta hoi ez gozoa izateko, baizik eta olako... Ni hori, lehenengo sukadaritza liburutan da esatu batuetatik zatozena, hasi nintzen irakurtzen da hori, banana bread hori, eta nik pentsatzen esala, ogixa, egoten die, adibidez, Bilbon adibidez badau okindegi bat, itzen dagoela txokolate ogixa. Baina ez da bizkotxua da, ogixa, baina txokolate, bai, pinporta da, baina ez da gauza bat oso gozua, be. Da, txokolate bat. Baspasekin eta saltzen dagoena bezala? Ba, holan. Eta orduan pentsatzen banana bread hau izango zala bantzerakoa. Baina gero, inagonien etxien, eta atarasan bizkotxo bat bezala da, hor nintzen interpretatzen, deitxuko zela, holan, bai. Eta hori izango zen, lehen esaten zenuen, izotz puntu, ez? Aiz, hau izango zen, honek ematen dut. Ez dakit izotzan itxura dukan edo ez, baina... Bueno, gero gainetik jartzen dosunean, igual emango diolako, ez? Bai, emongotza. Atara berria zuena da, prater txikitxo bat. Bai, zerbitzatzeko satitxo bat. Bai, hau gainetik oin botako diot, etxoan, koiera bat. A ber. Eta honek, bueno, a ber. Zein aukeratukot. Hau. Ditu hau beltza, horan txurixakin, kontrasti itxeko. Gu sumendia dituko jo gure. Bai, ez da. Limoi sumendia. Bueno, saltze dituzte molde batzuk oran zulua erdixan da... Bai, sabarin moldeak, esan ditzen dira. Bai, bueno, hemen. Pero donutza hondi moldea. Zurgatu, lehen limoia zerbait zurgatuko zuen, orain, hau berez, pixkat lehortzen utzi behar da, gogortu ingo zen pixkat. Egu kortako pazientzirik ez daukagunez. Hemen daukazue, gure, limoi bizkotzua. Izotza, ez dakit, brillo politxa dauka. Eta gero, hori gainetik? Ez, hau zan lehen erabili duena, hasieran azukrea hori da, ekarri duela gero etxetik egin da. Gurinakin da, baina ez dutzazu gehiago jarri bil gainetik, ez? Vitali, azukre gehiago gure zo? Ez, limoi gehiago, ez dakit limoi asko daukonik edo. Ez tozu uste? Ez dut uste. A ber, hau zema kaloria ziren esan duzu? Horrek, 126 gramo neurtze ditu. Bueno, bai. Gutxi da. Bueno, gutxi egin da. Erdia, behar du, hori, hemen inda, zulatu, hemen betegarri bat jarri alko genioke, ero... Bitu, aproposa. Limoi betegarrien bat. Limoi gehi. Limoiak inzer, jungo zan ondo, gero, hemen... Marrubitxo batzuk... Marrubia bai. Nik, anana jarriko nioke. Pizza batekin ondo geratzen bada. Bauka limoi zaporia, Sorpresia, baina bauka. Bai. Hau da, nire aman etxeko limoiak, izaroren diskoa eta anagoan sartzea bezalakoa. Hori da. Eta ontsen, behitu, lehen aipatu dugun Alex Cristobalen croissant dendan,
berak ez zen, badala, sekretu bat kruasanak onak itxeko. Irina eta gurina. Nik ontxe kruasanak enbitxut, baina ez daukat, ez irinik ez gurinek. Berez ikusiko zuzel ningoten. Bueno, eta irinik eta gurinik ez dugu berez erabiliko zeguk, kruasanen horia ez dugu ingo hau errezta askarra danez, ostoria erabiliko dugu. Eta errezta biralak eta gabizen ez itxen, honek izango die, kruasanak, miran, txiki-txikitsuak, eta zerealak moruen jatek. Hau da, jendia, bueno, Honek olo malutak izango zen modu, baina malutak... Kruasanak txikitsuak, bai. Egon zen holan tendentzia de bai, tortitak, itxia, baina holan, tortita haundixak biharrian. Baina, zein horrek, arrozanak erorra izaten dienak, ero hartuanak? Hartuanak edo... Bai, horrek txikitxik. Bai, horrek, txikitxik, oza, haundixak izaten dienak, gero holan, siropiekin da, estixekin eta zerbitzatzen dienak. Horrek, baina holan, txiki inja, eta zerealan moruan. Orduan, bati okurritutu jakon, bitxu. Kruasanekin nengo. Segatik ez, kontoko zuen solan itxen dan. Lehengo zabalduko dugu ostore xafla bat, jarriko azukria gainean eta moztuko triangelutan. Triangelutxo horrek tolestuko ditugu kruasan forma emon arte, margotuko ditugu arrautzakin eta laberatuko ditugu 20 minutuan 200 gradutara. Gero, berotuko esnia eta bajango ditugu zerealak izango bazien moruen. Hola xera gauzea. Gente aspertu iten dala etxean eta egia esan nik ikusi dut eta, bueno, hemendik nire miresmen guztia, hemendik razio bat, ero bi atarako ituzte, hor, banan egiten, kruasan txiki horiek. Gauzea, aukala lana, nik igual kruasanak, ez dut hain txikixak ingo, bestela hemen egongo gara, ez dakizema denbora. Eta, hau, azkenean, ostore xafla bat, hemen agatzen dan moruan, hemen txauko azukria. Azukria edo zein azukria ez duzu erabiliko, ez, Patri? Ez, nik erabiliot azukria hau, vainilla dun azukria. Hau da, hau, behin jabe bai, saltzen daue, baina bestela, vainilla sotz bat edo erabiltzen bozue, badakitzue bakarrik erabiltzen dela barruko aragi hau edo barruko mamia, orduan kanpoko azala aldozue azukre pote baten sartu, eta hor infusionatzen egongo da, denbora baten ostian, bihurtuko da, azukre vainilla duen azukria. Hartzen du zapore, egia da, hartzen duela. Hori jatetxetan dazko egiten da, erabiltzen den, hori esan dakoa, ero vainilla leka erabili izan da infusionatzeko zerbait, gero hori pixkate lehortu eta azukre artean sartu eta holako poto handi batean eta azukreak hartuko du vainilla zaporea. Hori da. Eta honei emoteko triangelu itxura, betxu ingo bolako erenetan, gero holako horrek gaieta luzengak eta izaten dienak. Holako zatitxotan, eta gero zati bakoitza erditik. Ingo holan, erdixan. Olako marratxo bat. Egongo die bai, lasai. Zazpi bider bi, 14, bider iru, eta... Hogeita, ez. 14 bider bi, hogeita sortzi, 14 bider iru. Ez, 14 bider iru, ez bider bi, hogeita sortzi, gai beste 14, ni ataleka, no? Barkatu. Ia pixa matematika gauziat, eta euskadala, azkenean, berroeta bi erolako matatzen die. Matematika, zuk atara dozu gaia. Pila bat, nik egin du gaizki. Hemen txaukat, triangelutxo bat, eta joango gara betu. Hemendik puntia apurtxo bat ola zabaltzen, eta gero, hemendik biltzen. Tiki. Eta hemen txaukau, olako, kurrosantxo bat. Txuzulako politia... Bai, da, miniaturazko ero sukaldaritza, eta, euskaldunak, hortan, esan dezako, adituak garela pintxoak eta hori, baina ez nator hortaz hitz egiten, baizik eta munduan badagoen tendentzia bat, deitzen dela, sukaldaritza txikian egiten, hau da. Miniaturan. Lortzen duzu, panpinen sukalde bat, baina sukaldea izan behar da, ze kozinatu din behar da, eta egin behar dituzu, hori, errezetak, baina txiki-txikian. Hori ikusi dut, eta jendeak itxen dagoa, igual, su apurtxo batekin, da... Baina hori, gramotxo bat gurin... Baina behar dituzu, hori, tresneria berezia behar duzu. Denbora libria be, bai. Baina, kontua, YouTubeen, omen daudela bideoak, ordu betekoak, jendia horrelako janariak eta prestatzen, horrelako sukalde batean, horretako behar duzu, lehenko eta behin, horrelako sukalde txiki bat.
norberak egitea baduela, baina olako sukalde txiki bat. Gero tresneria egokitua sukalde txiki horretarako. Eta ero jakin ezazu, hori, aragi xerra patatak inin barba dituzu, hartu behar duzu, patata baten ezer, zati txiki bat, horri xerrak atara, horrek frigitu, gero aragi olako puntatxo bat, eta hori plater batean gero jarri behar duzu, izango basa moduan, hori, aragi xerra bat, patatekin, eta onduan, ez dakit, pikillo, bisturiarekin ibili beharko, hor, mostu eta pikillo zatitxo bat, eta... Hori azkenean, ingo daue, entretenimendu bezala holan, bisitak sortzeko, da guk azkenean, telebista saio bat daukogun bezala, ze hori. Praktiko holan gero jarteko da hori, ez da, ez? Esaten omen dute horre lasaitu iten duela, jende, holako bideoak egon zu hau egiten zauden bitartean. Lasaitu horrek lasetan da, hori ikustiak. Ikustia, eukitea hor jarrita, eta noizean behin ikustia bat telebistak askotan iten du funtzio hori, ez? Daukazu hor jarrita, eta nik etxean irratia daukat, nik etxean irratia sukaldean abienean, beti irratia piztuta daukat. Eta batzutan, normalean kasu iten diozu, baina beste askotan ez, eta hor daukazu runrunean, eta entretenituta zaude. Eta honekin berdina, horrelako bideoa jarri, eta zure gauzak egiten zauden bitartean, noizean behin behiratu, eta pizza bat egiten ari da, eta pizza hortan, behar gauzu azkenean honek kukurutxoak txikietan hor tomate saltza jarri, poliki bota, gazta, ez dakit berrindu. Eta azkenean sukaldaritzen, naiz eta ulertu gaur, tasixan etorri naz, ez Donostiraino, baina, indotolan tasi bidai base logeratu naz goizien. Eta hori da, tasik zaz, nola soia sor osagai pila batekin da Donostin itxen duzula lan, ze, historixe kontadotzat, eta, esan dut, sukaldaritza programa bat da, ez dakiz eta esan dut, zelan da izena, da esan dut nian, sala ETV baten, esan dut, nik ez dut euskeraz berbaitzen. Eta nik esan dut, berdin da, zuk telebista piztu, txorine ikusi, eta azkenian, sukalde munduan besta, nik hau ez dut azaldu bera bostorea sukria da, forma hau emote dutza, ze, kontestuakin ulertzen da dana, bai. Hori badukate sukaldaritza programak eta egia da, guri bidaiatzea eta juten garenean, bidaietan eta azten zara hoteleko ospertuta zaudenean, denbora gutxi izaten dugu horretarako, baina iluntzean hotelera jun da azapin egiten, eta horrelako sukaldaritza programak ikusi izan ditu danean, Alemanian, Tailandian, Japonian, naiz eta ez zulertu zer esaten ari dan, gutxi gora bera, nundik osagaien bat galdu alzara, ero denbora batzuk, zenba denbora, baina olakoetan oso, normalean beti erloju bat agertzen da, labe baten itxura, eta hor temperaturak eta denborak. Orduan, normalean errezeta bat jarraitzen nahiko errexea da, ez da zetan hizkuntza bat jakin behar, eta txorien jarraitzeko ez du, nini hor trainan eta badaude, oindala 40 urte etorritako andaluzak, oraindik azentua daukatena, eta beraiek, ikusten diade, ulertu ez dugu ulertzen ezer. Baina ikusten zaitu, kontari beste neskatile horrekin eta barre batzuk botatzen dituzu, gube parriten dugu momentuan, ez dakigu segatik, baina parriten dugu eta listo. Bueno, behitxu, hau, azkenean, lana ikusi duzue, ez dala euskara ulertu bira hau eurertzeko zelan itxendan, berez, gelitzen gara, oindokan erdixa, hau bukatukot, margotuko itxut, hori arrautza irabiatuakin, eta 20 minutu ostian, labian, 200 gradutara, etorriko gara, da ikusiko zue zelan gelditzen dien. Mentxe euskau gure kruasan txikitsuak, honek bai diela mokadutxuan moruan jatekuak, eta hementxe berotu dugu esnia, eta gero jarri dut da, sobrau jaten ez, nila duna sukria hor apurtxo bat nahaztu dut. Berez, hau gainera aukeratu dut almendra esnia, etxin aukolako. Eta, behitxo, hau orduan jarriko, zerealak izango bazien moruan, azkenean. Nik zereal zaria enaz oso, ez ditut asko jaten. Osaltzeko ez? Ez, inoiz. Batzutan bai. Txikitan da bez, netxean ez da egon inoiz oitxurarik. Txikitan ekarri zizkioten honek hartoan, harto maluta horiek, baina ni gustatzen zean horrek azukrea ekartzen zutena. Zuden batzuk azukreakin da ez datzuk gabe. Ni azukre dunak, gustatzen zitzaizkean. Bau da gure gaurko errezta birala, kruasan zerealtxoak. Hartu bat olan ondo guztitxa dagoena esne bedotan.
Azte bukaran aspertuta basaudete, baina da hori, holako ostore xafla bat erosten duzu, Eta tak. Una, Igual seralako saltzen hasi binaz. Holakoa bai. Ni eizkiazu eta ni jango ditut. Bitxu. Eta gaurkoan, ostirala, errezeta biralak gaurkoan. Eta astelenian gatoz, errezeta veganoak. Barazkipilak, baina hori bai. Errezeta bikain, errez eta gozo osoak. Ondo pasa, asteburuan, agur.